Kale Gorrian bizi diren gutxienez datu ofizialen arabera 200 gazteren egoera, miseriazko egoera salatu nahi izan genuen, ez? Eta instituzioek honen aurrean, ez? Eta zerbitzu publikoek honen aurrean hartzen ari diren jarrera. Egoera errotik, ez? Eraldatzeko edo behintzat haien esku dituzten espazio, azpiegitura eta tresna ezberdinak, ez? Egoera honi aurre egitearen mesedetan jarri ordez, beste alde batera begiratu edo gatazkaren fokoa desbideratzen ibili izan direla nabari dugu. Udaletxearen interpelazio zuzen egin genion eta ez dugunez erantzunik jaso, ez? Bai zabaldu nahi izan dugula udaletxeak egiten ez badu, ez? Ez baditu guk zerrendatutako edo bereak diren, bere jabetzakoak diren bestelako espazioak pertsona hauei utzi nahi, guk modu autogestionatuan eginen dugula. Gure deialdia da, batetik bai agerian usteko udaletxearen erantzun eza, edo erantzunik gabe ustea. Bestalde, azpimarratzea berriz asko direla, 175 gutxienez, hutsik dauden etxe eta espazioak hirian, eta bestalde deia egin hiriko pertsona eta kolektiboei. Bai lotarako gunea, kanpainako zereginetan parte hartzeko edota babes ekonomikoa emateko deia luzatzea.